Sentsazioak esperientzia bat izatea saiatzen gea. Ez bakarrik magia ikustea, baizik eta jendeak harritutaz gain beno zerbait ikastea eta gai bati buruz hitz egitea. Guk teknologiei buruz hitz egingo dugu ikuskizun honetan. Baloratu nahi dugu zeintzuk diren teknologiaren alde onak eta zeintzuk alde txarrak. Guk iritzirik eman gabe, publikoak bere ondorioak ateatzea, baino bai magia bitartez, gaur egun ja beti gainean daramagun teknologia honi buruz, hitz egin nahi dugu. Mugikorrak, tabletak, telebista inteligentiak ja, ezta ja, inguratuta gaude. Ez dugu asko teknologia erabiltzen ikuskizunean. Magua mugikor badaka ikuskizunean eta une oro mugikorrekin interakzio moduko badago eta harremanetan dago. Gure helburua zan hoi, magia ez izatea bakarrik esketxo solte batzuk, baizik eta ari bat izatea, kasu honetan hori argumentua teknologia da, eta guk iritzirik eman gabe, bai gauza desberdini buruz ez egitea, esan dugun modun. Orduan, saiatzen geha publikoak, zerbaitekin antzokitik ateratzea, ez bakarrik harritzia hori magia dakala ezta, eta hori da magiaren berezitasuna, baino baita hori, antzerkira joaten garenean bezala, musikal bat ikusi joaten garenean bezala, zerbait landuta izatea. Estenaratze harrigarri bat izango du ikuskizunak, argiztapen, soinu, kolore, kez beteriko estenaratzea, erritmo oso altua, errepertorio berria, originala, publikoak ez ikusitakoa, Polonia, Italia eta Las Vegaseko sortzailekin elkartu geha, ideia desberdinak bilatzeko, ez bakarrik betiko magia orkestea baizik eta gure sektorea ere berritzea pixkat, azkenen zerbait beharrezkoa dela, eta iraganeko klitxe horietatik pixkat bere iztia. Lortu nahi nuen gauzari garrantzitsuna zen, ja ezagutzen gintuen publikoak zerbait ezberdina ikustia. Teatralizazia pixkat horrendikan gehiago, eta ez bakarrik joku separatu edo joku banandoak teatralizatu bezik eta ikuskizun osoa produktu sendo bat izatia, eta kasunetan hortxe gabiltza eta uste lortzen nahi gehala.